Sistema immunea, zelula, molekula eta ehun desberdinak osatzen dituzten sare oso konplexua da. Euren artean elkarrekin konektatuta daudenak eta agente arrotzen aurka babesten gaituztenak. Agente arrotz hauek mikroorganismoak edo transplantutako ehunak izan daitezke. Eta hiru defentsa lerrotan bereizten dira. Lehendabiziko babes lerroa, azala, mukosak eta malkoak dira. Hezi fisikoak dira. Eta gorputzaren barnealdeak kanpoaldetik isolatzen gaituzte. Hauek patogenoen sarrera ekiditen dituztenik. Bestalde, bigarren defentsa lerroa erantzun immune innatoa da, edo naturala. Kasu honetan, patogenoen aurka erantzun inespezifiko bat sortzen da, eta leukositoa, komplementua, zitokinak, kutsatutako eta kaltetutako zelulak zuzenean suntsitzen dituzte. Eta azkenik, hirugarren defentsa lerroa erantzun adaptatiboari deritzogu. Kasu honetan, aurreko bi defentsa lerroak infekzioa eusteko gai ez direnean, martxan jartzen da erantzun mota hau, era oso eraginkorra batean. Kasu honetan, parte hartzaile garrantzitsuenak B eta T linfositoak dira, eta era oso espezifiko batean identifikatzen dituzten patogenoak. Alde batetik, T linfositoak erantzunaren antolatzaileak dira, eta kutsatutako edo kaltetutako zelulak suntsitzen dituzte, eta bestalde, B linfositoak antigorputzak edo immunoglobulinak jariatzen dituzte, eta patogenak neutralizatzen dituzte. Erantzun adaptatiboaren beste ezaugarri garrantzitsu bat oroimen immunologikoa da. Behin infekzioa gainditu ondoren, T eta B linfosito batzuk odolean mantentzen dira, eta linfosito hauek reinfekzio kasuetan kapaz dira berriz ere, era azkar eta eraginkorrago batean martxan jartzeko. Elikadura ohitura egokia jarraitzea oinarrizkoa da erantzun immunea sendotzeko. Izan ere, dieta osasuntsu eta orekatuak mikrobiotaren aniztasunean eragina du, eta jakina da mikrobiotak erantzun immunean eragina duela. Hau sendotzen baitu. Horretarako, beharrezkoa da fruitu, barazki eta lekale desberdinak eta nahikoak jatea. Gainera, malnutrizioak eragin dezake baita erantzun immunean proteinen eta mineralen eta vitaminen defizita kaltegarria dalako osasunarentzat. Bestalde, alkoholaren eta tabakoaren eta beste drogen kontsumoaren murrizketa ezinbestekoa da, hauek erantzun immunea, erantzun eskasia sor dezaketelako. Eta ariketa fisikoak eragin onuragarria duela frogatu da sistema immunaren gain. Noski adinaren eta pertsona bakoitzaren egoeraren arabera, ariketa fisiko moderatua sarritan egiteak endorfinen jariaketa bultzatzen du. Eta endorfina erantzun immunea indartzen duen hormona bat da. Hormona hau familiarekin, lagunekin edota lankidekin gustora gaudenean ere jariatzen da. Sentitzen dugun ongizate eta postasun horrekin zerikusia duena. Bestalde, garrantzitsua da, oso interesgarria da, estresa, antzietatea edo depresioak eragiten dituzten egoerak ekiditea. Hauek immunodepresoreak direlako. Eta bestalde oso garrantzitsua da baita egunero 7-8 orduz lo egitea. Gure sistema immuneak era oker edo desegoki batean erantzun dezake gure zelula immunitarietan akatz bat dagoenean, beste gorputzeko edozein organotan gertatzen den bezalaxe. Immunopatologiak akatz immunologiko hauek aztertzen dituen zientzia da, eta orokorrean 3 taldetan sailkatzen dira. Lehenengo motakoa, gure sistema immunea erantzuteko gaitasuna galtzen duenean ematen da, gaixotasun immunoeskasiak eraginez. Batzuk primarioak izan daitezke, haurtzaroetan garatzen direnak, eta beste batzuk aldi sekundarioak, infekzio virus edo farmakoengatik farmakoak eragiten dituztenak, adibidez IESa.
Ondoren, bigarren motako akatza, erantzuna gehiegizkoa denean emoten da. Kasu hauetan, gaixotasun hipersentikorrak eta alergiak eratzen dira. Eta azkenengo akatz mota, erantzunaren erregulazioan edo tolerantzian akatz bat dagoenean ematen da. Kasu hauetan, gure sistema immuneak gure zelula osasuntsuen aurka erasotzen du gaixotasun autoimmuneak eraginez. Zeliakian adibidez, gariak, sekaleak dituen glutaneren aurka erantzun immunologiko bat ematen da eta gure estetako zelulak suntsitzen dituzte. Bestalde, lehenengo motako diabetes mellitusean, gure zelula pankreatikoak intzulina jariatzen dituzten hauek suntsitzen ditu sistema immuneak. Eta hemen garrantzitsua da lehenengo motako diabetes mellitusa eta bigarrena bereiztea. Lehenengoa gaixotasun autoimmunea delako eta bigarrena aldiz sedentarismoarekin eta bizi estiloarekin zerikusia duelako. Gero badaude beste gaixotasun autoimmune batzuk, adibidez lupusa, artritis erreumatoidea edo esklerosi anizkoitza besteen artean. Kasu hauetan garrantzitsua da gure medikuarekin kontaktuan jartzea eta honek dagokion espezialistarekin harremanetan jarriko da lehenbailehen. Hau garrantzitsua da diagnostiko goiztiar bat egiteko eta gaixoari berehalako tratamendua jartzeko.